Pupu eta Lore, bizi-bizi. Maite. Pupu eta Lore Pirritxekin gustora daude besarkatzen. Ama, zuk beti maite gaituzu? Bai, tori bi musu, Pirritxen erantzuna. Lore haserre dagoenean ere bai, maiteko aldu Pirritxek. Eta galdera luzatu dio. Maite nauzu haserre nagoenean? Pirritxek erantzun. Barrenean. Pupuk atzetik jarraitzen du dena. Eta honek ere galdera luzatu dio Pirritxi. Eta triste baldin banago? Pirritxek laztanduz erantzuten dio. Izango nauzu inoiz baino gertuago. Baina bikiei egoera gehiago etortzen zaizkie burura. Espagetiekin, eskuekin jolasean dabiltzanean adibidez, eta galdera luzatzen diote amari. Bihurriak garenean ere bai? Amorratzen ere banaiz maitatzeko gai, Pirritxen erantzuna. Eta urrun zaudenean. Beti zaudete nire oroitzapenean, lasaitzen ditu Pirritxek. Baina orain, Pirritxek egiten die galdera. Eta zuek, maite alduzue amatxo? Asko, patxo, bikien erantzuna. Baina beste egoera bat ere etorri zaio Pirritxi. Haserretzen naizenean ere bai? Nana!